eta nagore gara, azokarteko ondarte, kruzeko azokarteko kidea. Eta, bueno, gaur egun berezi eduki dugu, auzolana deitu da zegon, eta, bueno, esan beharra da, egia esan beharra zegoela, lokala pixka tankaz gora eduki degulako dugula tarte batean, eta, bueno, atarako arrazu batzuk ere badaude, tartean, hogei urte oso berezi izan delako, eta, ba, bueno, eragileak eta hasiera batean nahiko geldirik, bai administrazioek ere auzoak hasiera batean beldurraldia zegoen COVID-a zela, auzo elkarteei edo bueno, lokalei, bai gastronomikoei eta baita auzoetan ginean lokalei zenbait oztopo edo behintzat lege aldaketa batzuk eman ziren eta horren arira guk ere aldaketa batzuk eman behar izan genituen. Eta orduan ba bueno, gure beldurrekin eta jendearen beldurrarekin ulertuta egoera zeintzan, ba bueno, fiskat erritmoak aldatu ziren, baina bueno, orain berriro ere ikusten da, nabari da jendeak baduela lanerako gogoa eta hori dela eta ba bueno, guk beti izan ditugu bate hauek irekiak eta bueno, ba lekua behar genuen eta txukunketa sakon bat egitea erabaki dugu, ba jende berriari ere leku bat emateko. Bai, azkenean hori da bakoetako bat, ez? Jende berriari lekua ireki, ba bueno, ate hauek aspaldi ireki ziren, baina bai egia da azken urte gutxi hauetan nolabaiteko bizi berritze bat bizitzen ari garela bai auzoan eta baita ondorioz auzolkartean ere, pozik gaude azkenean gure helburuetako bat lortzen ari garelako, auzolkartea erreferentzia bat bihurtzen ari da auzoan. Baita Donostiako eragile batzuen artean ere eta egia esan gaur behintzat arro egoteko moduko jendea dagoela esan dezakegu, ba bueno, erantzun oso nahi izan da parte hartzean beti ere, ba bueno, ikusi duguna da eragileen artean, kidego aktiboaren artean behintzat sareak sendotzen ari direla, batzuk kide berriak ere izan dugu, kide berriak ezagutzeko aukera izan dugu lanaren bitartez eta bueno, ba azkenean ere